Duela amabost urte sortu zen sare sendo hau, bere funts, bere helburu, bere baldintza eta arau. Inork ez baitu merezi egin behar izatea parau, denok merezi baitu etxe bat egun eta gau. Baina gaur egun tamanez, beharra horretan dirau. Egunak iru seita bost, ta orduak hogeita lau. Egunak iru seita bost, ta orduak hogeita lau. Gizarte kapitalistan dena da individualismo. Produkzioa eta sosa, eguneroko erritmo. Baina hori aldatu nahian, asko zabiltzatek irmo. Gizakieta erritar, izateko sinonimo. Zenbat ordu, zenbat indar, zenbat maitasun talimo. Eskerrik asko denoi, zorionak da animo, eskerrik asko denoi.